Mamu, hemen zaude. Aha. Aizu, ez, arkuiris mamuak ateak itxi ditu. Aizu, ez, zer egingo dugu? Arkuiris mamua eizatzera goaz. Alex, begira, ate more bat da. Mamu morea aurkitu behar dugu. Alex, begiratu behar duzu mamua sofa azpian dagoen. Ongi da. Ez dago ezer. Alex, agian koadroaren atzean dago. Ez dago hemen. Agian denda barruan dago. Ez dago dendan. Non ote dago. Kortinaren atzean dago. Alex, begira, giltza morea utzi du. Orain ate morea ireki dezakegu. Yes! Okay. Alex, begira, ate gorri bat da. Mamu gorria aurkitu behar dugu. Ongi, mahaia azpian begiratuko dut. Han dago. Ez dago hemen. Agian armairuan dago. Begiratu dezagunan. Bai, kaixo. Ez dago hemen. Non ote dago. Han, ohearen atzean dago. Alex, begira gorria den giltza utzi du. Orain ate gorria ireki dezakegu. Begira, Alex, ate berdea da. Mamu berdea aurkitu behar dugu. Ongi, begiratu dezagun. Han dago. Ez dago ezer. Alex, agian ohe azpian dago. Ez dagoan, agian zehazkan dago. Hemen ere ez dago. Non ote dago. Islariaren atzean dago. Mamu horiek ez zuten beldurgarririk. Ez naiz gehiago beldur. Ni ere bai. Jolastu dezagun. Entzuten duzu? Bai, entzuten ari naiz. Zer izan liteke? Arkuiris mamu bat da, korrika egin dezagun. Alex, begira, gominolak eman nahi dizkigute. Barkatu lagunak, nahastu egin gara apur bat, ez da. Bai, Cool. Ez dakit non dagoen, zure errua da. Ez, zure errua da. Mutilak, gelditu, agian Alex eskutaketa jolasten ari da. Ikus dezagun. Zu lehenengo joan. Ongi, mutilak, ni lehenengo joango naiz ados. Joan gaitezen Alex aurkitzera. Alex, hemen zaude. Bai. Hori erraza izan da, baina Alex ez dago hemen. Azter dezagun bigarren atea. Alex, hemen zaude? Joan gaitezen Alex aurkitzera. Aizu, ez marrazoa.
Beldurgarria izan da, baina Alex ez dago hemen. Ireki dezagun urrengo atea bordizki. Ongi ados, pixka bat jolastuko naiz, eta gero Alex aurkituko du. Bota ditzagun ur globo batzuk. Itxaron, Alex aurkitu behar du. Azter dezagun, A teoria. Alex, hemen zaude? Alex da negarrez. Uf, kaka. Agian Alex hemen dago? Aizu, ez zer da hau. Alex, non zaude? Hau da azken aukera Alex aurkitzeko. Aurkitu dezagun Alex. Non zaude, Alex? Zer da hau, kaka bat? Ez dut hori behar, zer da hau? Armi arma, zer da hori? Alex, non zaude? Ara, maskara bat, hori da behar dudana. Murgil gaitezen. Alex, bai, azkenean aurkitu zaitut. Bai, Alex, azkenean aurkitu zaitugu. Bai, lortu dugu. Bai, lortu dugu. Alex, aurkitu zaitugu. Aizu, ez berriro. Alex, Alex, Arte erronka. Berdea. hori. urdina, gorria. Ikaragarria. Margodun arrautzak. Zenbat kolore. Ikus dezagun zer dugun hemen. Horia, berdea eta urdina. Oh, yes! Oh, kolore biziak. Oso gustuko ditut kolore hauek. Gorria, morea, arroza, berdea eta laranja. Horia eta urdina maite ditut. Horia eta urdina. Yes! Ikaragarria. Nire kolore, gogokoenak. Laranja, gorria, zuria. Hei, lagunok, prest zaudete arte erronkarako. Itxaron, arropa aldatu behar dugu lehenik. Ikaragarria, gustatzen zait trikimailu hau. Hau behar izango dugu. Ikaragarria, ondo. Prest arte erronkarako. Bye. Let's go! Woohoo!
Fantastic. Nire txanda, berde morea. Okay. Berdea. Let's go! Eta urdina. Aha! Probatu dezagun, hau. Laranja. Excellent. Nire sinadura egiteko garaia. Nire margolana maitasuna deitzen da. Nire maitasuna jarri dudalako. Be kind. Oh, yes! Nire margolana zoriontasuna deitzen da. Marraztea zoriontsu egiten nauelako. Be kind. Nire margolana dibertsioa deitzen da. Dibertso handia dudalako. Be kind. Nire margolana bikain deitzen da. Bikain, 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 bikain. Pneumatiko berdea. Pneumatiko gorria. Pneumatiko urdina. Ai, ai, ez nintzen ni izan. Ez nintzen ni izan. Wow, zukuen postua. Kaixo, Zukua probatu nahi du. Ze ondo, hortza dar zukua. Urdin zuku bat nahi nuke, mesedez. ongi. Barkatu dasa ez dago urdina geratzen. Egon hemen, minutuan bueltan naiz. Mesedez, saiatu tximeleta batekin. Ez dosha. Fruta bat behar dut. Ta, fruta bat. Ideia bat du. Jo, mahatzak. Hori da behar dudana. Zer iruditzen zaizkizu mahatzak? Ongi. Wow, ze ondo, eskerrik asko. Ai, Dasha, zein polita duzun hilea. Eskerrik asko, zukua erabiliz zurea aldatu dezakezu. Kaixo, berde zuku bat nahi nuke, mesedez. Kaixo ados. Barkatu ez daukagu berdea. Benetan, ideia bat dut, itzuliko naiz. Ulertu dudut. Hemen duzu, probatu hau. Ez, Eva, fruta behar nuen. Ai, Lima, hori da behar dudana. Berde zuku bat egiteko garaia da. Probatu Lima hauek. Ongi.
ze garratza! Eskerrik asko! Agur. Kaixo, Kaixo. gorri zuku bat nahi nuke, mesedez. Ongi. Barkatu, Alize ez dugu gehiago. Itzuliko naiz. Marrubia. Marrubi bat proba dezaket, mesedez? Nire ilea ze ondo dagoen. Goza dezagun. Zaporetsua. Zerbaitekin probatu nahi duzu. Atzeden bat behar dut. Ei, lagunak kolore guztia probatu ditugu jada. Bai, orain zerbait desberdina eta polit probatu behar dugu. Hortzadar zuku bat egin dezagun. 1, 2, 3 primeran. Bildu ditzagun gustatzen zaizkigun guztiak. Sandwich. Gazta da nire gogokoena. Oh! Off. Off. Ai, ez da hortzadar zuku bat. Itxaron pixka bat. Wow! Zaporetsua. Hortzadar zuku hau maite du. Oso ondo. Magia hortzadar zuku bat da. Alfabeto animalia. Kaixo, umea, zein da zuen animalia gogokoena? Non daude animalia guztiak? Ideia bat daukat. Jar dezagun ABC puzzlea elkarrekin. Ongi. Aupa, benetan funtzionatu du. A. Angolako jirafa. B. Zuhaitz igel karrankaria. Sí. C. Oiloa. Oiloak maite ditut. Dantzatu dezagun elkarrekin. D. D. Txakurra. E. Arranoa. F. Flamenkoa. Wow, flamenkoa. G.
Ge, Danimarkako txakur handia. Baia. Ta. Mugimendu politak, hipopotamoa. Ha, hipopotamoa. Iguana. Aupa, zein handia. Tiae. Jaguarra. Wow, jaguarra. Cat. Katangako leoia. Aupa, leoia. Lol, otarraina. Otarraina, bikaina. Ilargi arraina. Bat, ilargi arraina. Bigarren. Hirugarren. Newtonen perikitoa. O. Obey. Bey. P. Pterodactyloa. Sua. Tab. Kindi panda. Aizu, pandak oso politak dira. Untxia. Irritsua. Irritsua. Te. Triceratopsa. Oso ondo, triceratopsa. Nor da hau. Ez ezaguna. Ver. Zai beltza. Vale marroia. Ta.
Shauhaurus. Wow, Shauhaurus. Yorkshire Cherrya. Oh, cherry arrosa. Zebra. Galderak erantzun behar dituzu. Erantzunak zuzenak badira, orduan esperimentu interesgarriak egingo ditugu. Zenbat kolore daude ostadarraren barruan? Ostadarraren koloreak ezagutzen ditut. Koloreak gorri, laranja, horia, berdea, urdina, urdiniluna, morea dira. Guztira 7. Oso ondo, Maria. Steffi, aipatu lehen eta bigarren mailako koloreak. 3 lehen mailako kolore, gorri, horia eta urdina dira. Bigarren mailako koloreak laranja, berdea, violeta dira. Oso ondo, Steffi. Azken galdera Dasha eta Alexentzat. Zer kolore izango da? Ideia. Oso ondo, Dasha eta Alex. Horia eta urdina nahazten badituzue, berdea izango da. Oso ondo, lan bikaina egin duzue galderak erantzuten. Zuekin zerbait interesgarria prestatu dut. Gaur esperimentu batzuk egingo ditugu. Zuek bakoitzak aukeratu pilota bat. Begiratu zer dagoen barruan. Koete. Ostadarra. Ilargia. Izarra. Bomba hauek uretan jarri behar dituzue eta efektu interesgarria ikusiko duzue. Koete. Ostadarra. Ilargia. Izarra. Aupa, uretan sartzean burbuia bihurtu da. Bai, atzean zientzia interesgarria dago. Bombek burbuia egiten dute azido zitrikoaren eta gozogintzako sodaren arteko erreakzio kimiko bat dela eta. Ikusgarria da. Aha! Wow! Wow! Saiatu zaitezkete ur gainean margotzen zuen brotxekin. Lagunak, gustatu alzaizue esperimentu hau. Bai, benetan gustatu zaigu. Eta gure gaurko esperimentu divertigarria. Lagunak, gaur oso ondo ezagutzen dituzuen substantzia batzuen propietateak aztertuko ditugu. Bai, oso ondo dirudi. Lagunak, aukeratu beste pilota bat sorte honekoa. Zer dago barruan? Slime gorria. Gelatina hori bainua. Urezko puxikak. Orbez urdina. Oso pozik nago. Haien propietateak ezagut dezagun. Bainu gelatinatxua.
Alex, hartu hau. Aha. Press. Steffi, hartu hau. Aurrak, ba aldakizue orbezek bere pisua ehunka aldiz zurgatu dezakeela desegin gabe. Ehunka aldiz bere pisua. Benetan hala da. Zer egiten du orbez handiago bihurtzea? Galdera ona, zer iruditzen zaizue? Mutilak, zer iruditzen zaizue? Agian ura. Noski, ura molekulak dira orbez handitzen dutenak. Gelditu. Gelditu. Ei mutilak, interesgarriagoa den jarduera bat daukat zuekin. Egin dezagun ur globoekin hondoratu edo flotatu. Egin dezagun. Egin dezagun. Zer iruditzen zaizue? Ur globoak hondoratuko dira edo flotatuko dira? Ondoratuko da. Flotatu. Ondoratuko da. Flotatu. Orduan, jakin dezagun. 1, 2, 3, go! Nirea ondoratu da. Bie. Nirea flotatu da. Bie. Nirea ondoratu da. Bie. Nirea flotatu da. Bie. Zergatik hondoratzen edo flotatzen dute gauzak uretan. Objektu bat uraren baino dentsoagoa bada, hondoratuko da gutxiago bada, flotatuko da. Eskerrik asko. Kontuan hartuta. Baba divertigarria da, baina ba aldakizu nola funtzionatzen duen baba eta zergatik jokatzen duen horrela. Ez dakigu. Ezaguzu. Orduan, orain begiratu dezagun baba zientziari. Zer iruditzen zaizue, likidoa edo solidoa da? Solidoa dela uste dut. Likidoa dela uste du. Ez da likido bezala jokatzen, baina ez du solidoa bezala forma mantentzen ez da. Orduan, zer da slime hori? Baba likido ez neutondarra da, harrigarria da likidoa eta solidoa dela. Oso interesgarria. Eskerrik asko, Iban. Orain gehiago dakit babari buruz. Ba alzenekien sudurretik ateratzen denaren bertsio naturala botatzen duzula. Bertsio naturala. Aurrak, gure esperimentuak gustatu zaizkizue. Espero dut gaurko esperimentuak gozatu dituzuela, eta hala bada, mesedez gustatu bideoa.